horregatik gogora ekarri behar dugu 2012an kutxako batzarkide kargua hartu genuenean. Badabil, ez? Bai. Estatutuen eskenean. 2012an kutxako batzarkide kargua hartu genduenean esaten ari nintzen bezala, estatutuen helburua jarraitzeko asmoz egin genduen kargu hartzea, hemen gauden baten batzu behintzat. Antza ez genduen denok hori egin. 8. artikuluak dioen moduan, bezeroen premia ekonomikoei erantzutea, bezeroen inbertsioetan partaidetza izateko aukera albideratzea, gizarte, kultura eta ongintza ekintzak sortu eta txikitzea. Denbora honetan ordea, helburu hauek ez betetzearekin batera, helburu bertsuen kontra jardun duzue batzarra osatzen duzuen hainbat kontseilari. Etxegabetzeak exekutatu eta IRPH-aren aplikazioa bultzatuz. Kreditu lerroak norbanako zein enpresa txiki eta kooperatibei bai eta udal gehienei itxita mantenduz. Hori egin duzue momentu honetan parrez ari zeaten baten batzuk eta sikiera entzuteko eta ulertzeko esaten ari geana itzultzaile gailua jartzen ari etzeaten beste batzuk. Lagileen lan baldintzak prekarizatuz aritu zeate. Euskara zerbitzu hizkuntza duina izateko atzera pausoak gauzatuz. Gizartegintza deseginez aritu zeate. Azken batean lurraldearekiko desafekzioa areagotuz kutxa izan dana kontuan hartuta. Eta gaurkoan berriz kutxaren izaera publiko eta soziala desagertzera zoazte. Baina gogora ekarri behar da, Gipuzkoarrok duela 150 urte sortutako kreditu entitatea, gure aiton amonek sortutakoa, geure seme alaben etorkizun sozioekonomikoa duintzeko asmoz, xahutzera zoaztela. Hala erabaki duzu egitea, PNV, PSE, PP-ko ordezkariek, komisiones eta pixkanaka lagun izan dituzuela ibilbide guztian zehar. Eta hala egin duzu alternatiba desberdinen inguruko eztabaida eta balizko adostasun orori ateak itxiz. Ikusi bestela, 2013ko apirilean hartan negoziatzen ari zineten izaera bereziko fundazio bankarioen legeaz eztabaidatzeko batzarra udeitua izatea debekatu zenutenean. 2013ko abenduak 29an jadanik Madrilen onartua zenuten fundazio bankarioen legeak irekitako eskenatoki berrien eta aukera desberdinen inguruko eztabaida ematea debekatu zeniotenean batzarroni. Eta gaurko egunean berriro ere, hirugarren aldiz, kutxaren izaera publiko eta soziala bermalezaken proposamena, Gipuzkoako Foru Aldundiak egindakoa, eta eztabaidatzea galarazi diozutena berriro ere, eta berriro diot, hirugarren aldiz, batzar orokorroni. Milaka Gipuzkoaren inbertsio, aurrezki esfortzu eta lanak, galbidean jartzea, erabaki duzue gaur batzar orokorronetan zaudeten, PNV, PSE, Partido Popular, Komisiones eta Pixkanako ordezkariek. Milaka Gipuzkoarren etorkizun sozioekonomikoa indartzeko ezinbestekoa dugun finantza entitate propioa noraezean ustea zoazte gaurkoan. Eta etorkizuneko Gipuzkoak behar duen finantza entitate propioaz eztabaidatzeko aukera orori ateak itxi dizkiozuek gaurkoan berriro ere. Horregatik, nik, Ainhoa Beola Olaziregik, ez dut batzar orokor hau errekonozitzen. Ez da legitimoa. Indarrean dauden estatutuen helburuei uko egitea erabaki baituzue zuek. Eta horregatik, kutxaren xauketa burutuko duzuen gaurko batzarrean ezin parte hartzera behartu nauzue. Kutxaren lurraldearekiko eta herritarrekiko atxikimendua alboratzea erabaki baituzue. Eta Gipuzkoarron kutxa desegitera zoaztelako. Ta nerekin batera, hainbeste proposamen, hilabete hauetan zehar egin dugun Euskal Herria Bilduko emakume eta gizonok ez dugu errekonozitzen proposamen hau. Beraz, notari Andreari lagatzeagoaz gure proposamena.